Bueno, pues vamos a volver al punto de partida. Bueno, bagatazon hasierara, beraz, zer nolako ikuspegi eman nahi izan diogun laugarren jardunaldi honi. Fernando Fantova gaur protagonista dugu besaldi abian jarri den honetan. Eta politika publikoen ebaluazioa instituzionalizatzera nola iritzi garan. Horrela abiatuko dugu jardunaldi hau. Politika publikoen ebaluazioa da gobernantza publiko berria deritzogun horren funtsezko osagaietako bat. Ez da ordea gobernuek betetzen dituzten eginkizunen artean erabat berria. Modu batera edo bestera, botere publikoak beti saiatu dira beren jarduera ebaluatzen. Berria dena da, finantza edo legezkotasun kontroletatik harago joatea eta programa eta politikek arazoak konpontzeko dituzten ondorio eta inpaktuetara zabaltzea. Durante más de 2 décadas, la Organización para la OCDEek bi hamarkadetan zehar lan hori egindu, azterlan hori egindu politika publikoei dagokienez, sistema sendoak sortze aldera gobernantza publikoari dagokionez. Eta horrek ekarri du ebaluazioa instituzionalizatzea eta mekanismo egokiak garatzea. Eta horren berri emateko, eta hor atera dituzten ondorioen berri emateko, Carlos Hinojosa etorriko zaigu. Berak kudeaketa publikoaren eta aurrekontuaren dibizikoa da OCDEko gobernantza publikoko zuzendaritzan. Ebaluatzailea da 15 urtetik gorako esperientzia duena. Antes de trabajar para la OCDE, OCDE-rentzat lan egin aurretik, proiektuak administratu ditu, baita ebaluazioak ere, erakunde publiko ezberdinetarako, inbertsioko Europako Bankua, UNESCO Frantziako Garapen Agentzia, Garapen Bankua, Interoamerikarra, baina hitza eman aurretik, esan nahi dizuet, galderak egiteko aukera izango duzuela. Bere saioa bukatu ondoren, Ari gabeko mikro bat daukagu, galderarik egin nahi balin baduzue, Carlosi adibidez, egin dezazuen. Carlos Hinojosak hitz egingo digu lidergoaz, jarraipenaz eta ebaluazioaz. Nahi duzunean, Carlos. Muchas gracias por la introducción. No sé si tengo que... Listo, bueno, preguntarme cualquier cosa no sé, pero cualquier cosa sobre la ponencia, claro que sí. Edozein galdera pozik hartuko dut. Hasteko, mila esker niona gonbidatzeagatik, hore bat da. Guretzat, gure eskarmentuaren berri zuei ematea. Ebaluazio sistema garatu ditugu, eta bertan dauden agintariei, eskertu nahi diet gonbidapen hori. Zehazki, gu jakin nahi dugu zer egiten ari den hemen, tokiko mailan, ze OCDEn lan egiterakoan ikuspegi jakin bat daukagu, eta hori da nazio mailakoa. Eta beraz, tokiko ekimenen berri ikastea ere guretzat oso aberasgarria da. Eskerrik asko beraz gonbidapenagatik, baina onartu eta gero konturatu nintzen, nire lana ez dela xamurra izango, ze denok onartuko dugu instituzionalizazioaren gai honi dagokionez, ez dela horrela hain erakargarria ere, hain gai erakargarria ere, beraz, pentsatu zaila izango dela, gaur egin behar dudan lana, baina bigarrenik konturatu nintzen, instituzionalizazio hitza hori behin baino gehiagotan esan beharko dudala,
ezagutzen ez dudan jendearen aurrean eta agintarien aurrean. Horregatik, bueno, pazientzia eskatuko dizuet eta behar bada, bueno, txalo txiki bat ere bai hasiera honetan, ez? Ni animatzeko. Bueno, a ver cuántas veces me tropiezo. Ia zenbatetan trabatzen naizen eta erratzen naizen, ez da zer gertatzen. Bueno, hasteko pare bat ohar. Aipatu dizuen lehen kontua da, eduki gehiena ingelesez garatu dugula, eta beraz, bueno, hori Espainiarak hartzeko esfortzu egin dugu, alegina egin dugu, baina, bueno, barkamena eskatu nahi dizuet aldez aurretik, horrelako akatsak sortzen baldin badira, eta esango dizu, eta zentu hori nundi dator, Mexikarra da, baina nien naiz Mexikon egon, eta beraz, bueno, barkamena horregatik ere, euskeraz ezpaitak hitzik ere, eta horregatik aurkezpen osoa, hitzaldi osoa espaineraz emango dut. Beste hor praktiko bat. Teknologia erabili nahi izan dut aurkezpena egiteko, beraz, eskatuko dizuet mugikorrak ateratzeko erabiliko ditugu ere, ze, bueno, banekien zuetako askok edozein moduz begira egongo zinetela, eta bordo nabakinu, bueno, guazen erabiltzera. Bueno, inkesta bat egingo dugu online, eta espero dut, funtzionatuko duela, teknologia lagun. Atera jozu argazki bat mesedez kode honi, eta dena behar bezala badoa, lehenengo galdera jasoko duzue. Eta horri esker, hobeto ezagutuko ditut, ni aurkeztu nauten, nire kurrikuluna ezagutzen duzu, baina orain jakin nahi nuke nor daukagun hemen jende artean. Lehen transizio egingo dugu. Badirudi, funtzionatzen ari dela, ederki. Pixka bat jakin nahi dudalako norekin ari nahi zen hizketan. Eta nork daukan interesik ebaluazioaren instituzionalizazioan. Bueno, arlo publikoko ordezkari asko dauzkagu, bertakoak, jakina, bigarrenik, gobernuz kanpoko erakundeak, sektore pribatukoak, beste batzuk, identifikatzen ez dakigunak, gero arlo publiko nazionalekoak, gizarte zibilekoak, eta gero unibertsitateko ordezkariak. Bueno, oso interesgarri iruditzen zait, eta garrantzitsua iruditzen zait adibidez, gobernuz kanpoko erakundeak bertan egotea, arlo pribatuko ordezkariak ere bertan izatea. Bueno, konektatuta jarrai dezakezue, galdera gehiago ere egingo dizkizuet. Eta hoietan parte hartu ahal izango duzue. Zein da gaurko helburua? Gure lanaren berri ematea. OCDEn egin dugun lanaren berri ematea. Ebaluazio sistemei dagokienez eta politika publikoen monitorizazioari buruz. Eta behar testu ingurua zerbait esan beharko nuke. Duela 2 urte aditu taldeen bidez, gomendio bat garatu zuen politika publikoen ebaluazioari dagokionez. 2 hamarkadako eskarmentuan oinarrituta egin zen lan hori. Zer egin zuten gure kideek? Tartean, Espainiako gobernua ikuspegi sistemiko bat ematea izan zen. Ez soilik politikak ebaluatzeko, baita horrelako eredu holistiko batera eraman da. Zertarako? Praktika batzuk, erakunde batzuk, praktika jakin batzuek egin zitzaten. Eta, bueno, gomendio hori ikustera gonbidatu nahi zaituztet. Ez da eredu bakarra, unibertsala, ikusteko nola instituzionalizatu behar da ebaluazioa, baizik eta, bueno, gida lerro batzuk ematen dituena. Hoiek balio dute gainera nazio mailako erakundentzat, baina baita tokiko erakundentzat ere. Aurki, Espainerako bertsio hau web gunera eramango dugu. Hemen 3 zutabe nagusi ditugu ikusten duzuen bezala. Lehenbizikoan ikusten dugu ikuspegi holistiko batetik egin nahi dela instituzionalizazio lan hori, eta horretaz hitz egingo dugu gaur. Bigarrenik kalitatea sustatu nahi dugu
politika publikoen ebaluazioari dagokionez, besteak beste, jarraibide batzuk aplikatuta modu koordinatuan lan egiteko, kalitateak eta estandarrak landuz, eta baita ere gaitasun instituzionalak hobetuz, gaitasun humanoak, gizakien gaitasunak. Eta hirugarren zutabea ezinbesteko jotzen dugu, lotuta dago ebaluazio hoiek inpaktu bat izatearekin, zertarako eta erabakiak hartzeko. Lehen bi zutabeak ezinbestekoak dira jakina, baina gero ebaluazio horiek erabiltzen ez baldin badira, ez dauka inolako zentzurik horiek egitea. Esan dizuet trabatuko nintzela, instituzionalizazioaz ari garelarik politika publikoetan, nik esango nuke gomendio hori garatzerakoan eta OCDek horretan egin duen lanari esker aitortzen da gobernu nazionalek eta tokiko gobernuek ere bai polikrisi batean murgilduta daudela, erronka politiko konplexua dauzkate, konfiantza gutxi dago une honetan, muga asko daude baliabide publikoi dagokienez, eta erronka horiei aurre egin ahal izateko ezinbestekoa da datuak edukitzea, informazio argia edukitzea, hortik abiatuta eta horietan oinarritutako erabakiak hartzeko. Esango nuke hori ezinbestekoa dela gobernantza sistema sendoak garatzeko. Hortik etorriko baita besteak beste gardentasuna eta horrekin batera herritarren konfiantza ere bai. OCDek inkesta bat egiten du gobernuekiko konfiantzari buruzkoa eta hor irudipena da gobernuek datuetan oinarrituako erabakiak hartzen dituztenean, orduan konfiantza hori areagotu egiten dela. Baina konturatzen gara baita ere badirela bestelako erronkak sistemak garatzeko orduan, evidentzia horiek edo datu horiek kontuan hartzen saiatzen garenean, zerk funtzionatzen duen eta zerk ez duen funtzionatzen ikusterakoan. Ez da nahikoa ebaluazioa egitea eta aitortzea, ez hortik etorri beharko du ikasketa batek eta kontu hartze batek edo kontu emate batek. Beraz, argi ikusten da ebaluazioa instituzionalizatu egin behar dela ikuspegi holistiko batetik. Hasteko, gobernu osoan aplikatuta ebaluazio horiek modu sistematikoan egitea eta ondorioak erabakiak hartzeko eta adibidez aurrekontuak erabakitzeko erabiltzea. Eta gero, kontu emate eta ikaskuntza prozesu bat sustatzea ere bai. Hori ere ezinbestekoa da. Ebaluazioaren kultura sustatu behar da. Ez bakarrik gobernuan, baita gizarte zibilaren baitan ere. Baina zertaz ari gara ebaluazioaz ari garenean? Argi eta garbi gure ikuspegitik, ebaluak izan behar du modu zabalenean interpretatuko den zerbait. Alegia, ikuspegia oso tradizionala izaten da. Alegia, politika publikoak ezarri eta gero egiten den zerbaiten moduan ulertzen da, baina argi dago kontzeptua bera askoz globalagoa dela eta bestelako ariketa batzuk eta ekintza batzuk barne hartzen dituela. Eta uste dut garrantzitsua dela hori azpimarratzea. Paradigma tradizional horretatik ateratzeko, harago joateko. Politika publikoen zikloan. Horregatik, hor kontuan hartu behar da programen eta politiken diseinua eta aldaketa politiken teoriak, monetarizazioa garrantzitsua da, aldez aurretik indako ebaluazioa ere garrantzitsua da, politika horiek ezarri aurretik edo diseinuan zehar, ebaluazioak izan behar du barrukoa, baina baita kanpokoa ere, alegia,
taldeak berak egin behar du ebaluazioa, edo beste norbaiten esku utzi behar da ebaluazio hori. Ebaluazioak ikasketara bideratuta egon behar du eta kontu emateari begira, gero prospektiba eta aurrera begirako eta atzera begirako lana egin behar da, eta bar, eta bar. Horretan guztian ari gara lanean, horrela ulertzen dugu, eta naiz sartuko definizioetan, eta bar, hori ikus dezakezue lehen aipatu dudan gomendio horretan zeurok ere. Baina, zertaz ari gara instituzionalizazioa aipatzen dugunean? Zer da zehazki? Bueno, guk definizio jakin bat erabili dugu, nahiko akademikoa, prozesu moduan ikusten dugu, ebaluazio saioak erabiliko dituenak, beste era batera esateko zatikako ebaluazioak egin beharrean, hori orain arte egin izan da, ez oso modu koordinatuan, interesa zuenaren arabera, hortik pasatu behar dugu, ulermen argia eta partekatua izatera. Ziurtatu behar dugu zatikakotasun horretatik beste zerbaitera pasatzea, zerbait sistematikoagoa izango den beste horretara. Alderagarritasuna, fidagarritasuna, horrelako osagaiak kontuan hartuko dira. Ebaluazioa bestalde lehentasuna izan daiteke instituzio baten aldetik, baina ziklo politikoen arabera desagertu ere egin daitezke. Zergatik da garrantzitsua baita ere instituzionalizatzea? Lidergoa eman daitekelako, baita orientazioa ere, aholkoa ere, mailarik altuenetan, mailarik gorenetan. Baina zuek esango diazue, Carlos, hori dana oso ondo dago, nola egin? Ez dago eredu bakarra, ez dago modelo bakarra, hori argi dago, ondorio horretara iritsi gara, argi eta garbi, baina badira zenbait tresna, behin eta berriro erabiltzen direnak herrialde ezberdinetan. Alde batetik, definizio formal eta partekatua erabiltzea. Bueno, simplea dirudi, baina ez da. Gero, ebaluazioaren txapeldunak izendatzea. Unitate bereziak hemen dauzkatzunak bezala, zeinak koordinatuko duen eta bermatuko duen babes metodologiko bat badagoela hor erakunde guztiei begira. Gero instituzioen ardurak definitzea, gero bitartikarien lana ere aitortzea edo diseinatzea. Knowledge brokers izenarekin ezagutzen ditugu gobernu barruan daudenak eta kanpokoak ere bai transmisio hori bideratuko dutenak jakintzari eta ezagutzari dagokionez erabiltzaileei begira. Gero organo legegileak inplikatzea edo gizarte zibilean kultura jakin bat sustatzea ebaluazioaren inguruan eta gero tokiko mailan ere ebaluazio kultura bat garatzea. Hortan oso interesatuta gaude eta hemen adibide bat daukazue Euskadin oso eredu interesgarria aitortu beharrekoa. Zer gertatzen ari da OCDeko herrialdeetan? Guk 2 urtetik behin inkesta bat egiten dugu, eta hor ikusten dugu zeintzu diren joerak, gure kideei dagokienez, ebaluazio praktiken arloan, eta baita ere ze tresna erabiltzen ari dira, instituzionalizaziorako, kalitatea bermatzeko, eta ebaluazioaren erabilera bermatzeko. Zer ikusi dugu azkeneko inkestan? 2023koan. Nahiko modu zabalean erabiltzen direla ebaluazioak gure kideen artean, hori berri ona da, eta hor helburu ezberdinak bilatzen direla, hasteko eraginkortasuna indartzea gastu publikoaren ikuspegitik, hori da lehen lerroa, baina ikusten dugu OCDeko herrialdean 3% besterik ez direla egiten politiken
diseinu zehatzak, diseinu berezituak. Beraz, kontu emateko erabiltzen ari dira ebaluazio horiek gehien bat, eta ez bestelako prozesuetan abiatzeko politika publikoak diseinatzeko orduan hobekuntza bat ekarriko dutenak. Bestalde, gora egiten ari da ebaluazioa, zergatik legeria berezitua sortu delako, eta gainera agentzia berezituak ere, espezifikoak ere badaudelako. Espainiaren kasua horren adibide argia da. Bestalde, ikusten dugu instituzionalizazioak modu ezberdinak edo aldaera ezberdina dituztela, ez dagoela eredu bakarra, oso anitza dela, leku batzuetan oso formala izango da, oso goitiberakoa, beste kasu batzuetan, herrialde nordikoetan adibidez, eredu informalagoak dira, hor behar bada ez daude unitate berezituak edo horrela maila goreneko legeak ere. Gurekiden uneko 84 kasuan ebaluazioaren txapeldun horiek izendatu dituzte, eta hemendik aurrera zuek ere esan dezakezue, zuen ebaluazio txapelduna baduzuela. OCDE-ko herrialden ehuneko 70an ebaluazio sozietate batero badaukate gobernuz kanpokoa eta bertan sartzen dira estandarrak, arauak eta bar. Erabaki formalak hartu dira definizioak sortzeko. Gero bitartekariak ere badaude ezagutzaren berri ematen dutenak, ia ehuneko 50 kasua da hori, eta ia gure kiden erdiak ere auditorian lan bat egin dute. Eta behar bada, berago geratzen den beste arlo bat da organo legegileena ebaluazioari dagokionez. Ze guk egin dugun lanaren alderik handiena gobernu zentralaren mailan gertatzen ari da. Telefonos listo. Bueno, ikusten du denok telefonoak prest dituzuela, eta pasa gaitezen segundotxo bat. Bigarren galderara pasatu behar dut. Zuek kontatu nola ikusten duzuen edo zein den erronka nagusia ebaluazio arloan Euskal Herrian, eta gero konparatu dezakegu pixka bat guk lortutako emaitzekin, gure kideekin, jakiteko aldeak dauden edo berezitasunak dauden, Espainiar testu inguruan edo espezifikotasun batzuk Euskal Herri arloan. Esan, mesedez zein den ebaluazioaren erronka nagusia. Ebaluazio egiteko orduan eta inklusio politikak egiteko orduan, ea elementu batzuek harritzen gaituzten edo ez? Y aprovecho para tomar agua. Bueno, tenemos 94 respuestas. 94 erantzun ditugu. Lehenik eta behin sektore publikoan ebaluazioaren kulturaren ezak, baliabiderik ezak, ebaluazio egiteko, denbora, langileak, hirugarrenez planifikazioarik ez egote aldez aurretik ebaluazioak egiteko, politika eta programen helburuak argiak ez egotea, eta ezagutza ez egotea, langileen aldetik, edo gaitasun teknikorik ez egotea. Ez da lehentasun handirik, baina behar da baliabide eguneratuak eta azkenik lege eta instituzio esparrurik ez egotea politikak ebaluatzeko. Uste dut, proba gainditu egin dugula, proba superada, guk Frantzian ikusi gendu zuen telesaio famatu batean esaten zenuten bezala. Hauek dira gu lortu genituen erantzunak kideen aldetik, ebaluazioaren kulturarik ez egotea sektore publikoan. Hori da arazo nagusia eta zuek partekatu egiten duzue. Eta marku legala eta instituzionala ez egotetik hori da erronka nagusia. Eta erronka nagusia ebaluazioak egiteko orduan. Eta honek galdera interesgarri bat planteatzen du.
Ondo aldago marko legala izatea eta erakundeak izatea, baina benetan behar duguna da ebaluazio kultura garatzea. Nik uste dut galdera funtsezkoena dela ez bakarrik zuentzat, baita ere ebaluazioaren sustapena egin nahi duten gobernuentzat. Nola iritsi gaitezke kultura ekosistema batera ebaluazioa egiteko. Eta espero dut gaurko jardunaldia abia puntu ona izango dela zentzu horretan, bilaketa horretan. Eta azkenik, gogo eta pare bat ikusteko zer ondorio duen horrek maila lokalean. Egin dugun lan gehienak batez ere nazio mailan oinarritzen da, baina interesgarria iruditzen zait ariketa intelektual bat egitea, ulertzeko zer ekartzen duen honek zuentzat. Eta berriki parte hartu dut ebaluazioaren Frantziako jardunaldietan. Mahai inguru bat egin zuten bereziki tokiko mailako ebaluazioari eskainiak. Ondorio batzuk atera ziren eta uste dut interesgarriak izan daitezkela zuentzat. Lehenengoa, gero eta joera zabaldua dago tokiko politiken ebaluazioan. Gero eta ebaluazio gehiago egiten dira tokiko gobernuen eskutik politika lokalak ebaluatzeko, baina ez dira ebaluazio horiek ezagutzen, beraz baliabideak eta bultzada eman behar zaie ezagutzako betzeko eta hobeto ulertzeko zer ari garen ebaluatzen tokiko mailan. Bigarrenez, politika publiko tokikoen ebaluazioak erronka metodologiko zehatzak sortzen ditu. Bereziki datuak bildu eta haietara iritsi behar denean uste dut erronka bereziki garrantzitsua dela tokiko mailan. Eta horrekin lotuta, hau da, ebaluazioa izan daiteke ariketa arriskutsua politika mailan eta askoz ere zuzenagoak izan daitezkelako tokiko mailan, nazio mailan baino gehiago, beraz kontuan hartu beharreko jarduera da, jakiteko nola instituzionalizatu daiteke tokiko mailan. Eta baita ere, sinergiak bultzatu behar dira tokiko mailan eta nazio mailan eta Europa mailan ere bai. Ze gaur egun Europan tokiko gobernuen eginkizuna ez da ustasun batean egiten, beraz, daude artikulazio garrantzitsuak eta hau islatu egin behar da ebaluazioan ere bai. Eta azkenik, aipatu zen gauzetako bat izan zen, eta zuek ere identifikatu duzue erronka nagusi gitza, hau da gaitasun eta trebetasunik eza, tokiko mailan ebaluazioak diseinatu, kudeatu eta abian jartzeko. Nahi nuke gai hori pixka bat gehiago lantzea, ze funtsezko gaia baita gure ebaluazioa egiteko orduan, tokiko politikak aztertzeko orduan, OCDE mailan. Nire aurkezpenaren bigarren zatia hauxe aipatu nahi nuke, hau da, ebaluazioaren eraikina egituratu ondoren funtzionarazi egin behar da. Horretarako talentua behar da, gaitasuna ere behar da. Eta hau erronka bat da tokiko mailako gobernuentzat, baina baita ere beste gobernu batzuentzat ere. Ebaluazio nahiko arraroa da gaur egun, badakigu zer esan nahi duen, baina ez dago ogibide gisa aitortua. Hau da, ez daude unibertsitate arloan ebaluazioari zuzendutako programa bereziak eta ez dago aitortza orokortu bat ere jakiteko ze gaitasun behar diren gizakien aldetik ebaluazioak egin ahal izateko sektore publikoaren barruan. Beraz, hau da gomendioaren garapenetako bat, hau da zer egiten du gomendioak, gomendatu egiten du garatzea gaitasunak eta trebetasun instituzionalak ebaluazioak modu sinesgarrian erabili ahal izateko eta batez ere sektore publikoko gaitasunak bultzatu nahi dira aldian behin gaitasun jardunaldiak eginez,
eta gaitasun egokiak dituzten enplegatuak kontratatuz, baita ere sektore pribatuan horrela gaitasun horiek hobetzen joateko. Datuen auzia ere garrantzitsua da. Pixkat gainetik aipatzen dut kasu honetan, baina iruditzen zait garrantzitsua dela gaitasunen gaia lantzea. OCDEn ere inkesta bat egin dugu jakiteko zeintzuk diren gaitasun nagusiak hezkuntzarako eta zerbitzu publikoa garatzeko. Hau da, ze gaitasun garatu behar diren zerbitzu publikoan. Hori ematen du amaieran baloratu egiten dela zerbitzu publikoaren barruan. Baina ikusten dugu badirela beste gaitasun batzuk estuki lotuta daudenak ebaluazioarekin. Garrantzitsutzat jotzen direnak adibidez politiken diseinua, datuen analisia, baita ere lehenespenezko datu gisa. Baina badago behar bat ebaluazioa aitortzeko gaitasunen barruan, gure funtzionarioen gaitasunen barruan. Zuek esan duzuen bezala, eta gure inkestan ere ikusi dugu, baliabiderik eza dago ebaluazioa aurrera eramateko, batez ere ez dago denborik, ez dago langileen nahikorik, eta ez dago ezagutza nahikorik langileen artean edo esperientzia teknikorik. Horiek dira erronka nagusiak. Ebaluazioa ezartzeko orduan administrazio publikotan. Orain, zer ari gara egiten arazo hauek konpontzeko, arrakala hau konpontzeko, gure kiden erdia baino gehiago ikastaroren bat egiten ari da barne mailan. Hori da erabiltzen den sistema gaitasunak bultzatu ahal izateko administrazio publikoetan, baina ikusten dugu gure langileen erdiek ez dutela inolako ekimenetan parte hartzen bere gaitasunak garatu ahal izateko. Eta edo bestela behar bezalako erritmoan gaitasun horien jabe izateko, gero ebaluazioak egiteko. Ikusten dugu badaudela tresna formalago batzuk, akreditazioak esate baterako, baina ez dira gehiegi erabiltzen, edo sarri erabiltzen langileen artean. Adibide pare bat dugu Kostarrikan esate baterako, berriki Kostarrikan akreditazio berezi bat garatu dute ebaluatzaile ogibidea aitortzeko sektore publiko barruan, baina honek erakusten du ebaluatzaile lanbidea oraindik ere ezkutuan dagoela. Eta gauza bera esan daiteke beharrezko diren gaitasunen inguruan lanbidea garatu ahal izateko. Preguntar qué se puede hacer para... Zer egin daiteke arazo hau konpontzeko? Guk ematen dugun aholkuetako bat normalean hauxe da. Abia puntu bat izan daiteke gaitasun marko bat sortzea. Kompetentzi framework bat jakiteko ze gaitasun behar diren ebaluatzaile izateko, ebaluazioa kudeatu eta diseinatzeko sektore publikoan. Marko hori erabilgarria izan diteke funtzionarioak gaitzeko, baina baita ere haiek aurkitzeko, edo baita ere haiei laguntzeko, beren garapen profesionalean. Nazio Batuetako ebaluatzaile taldeak marko bat sortu zuen 2006 urtean, 5 gaitasun bloke handi ezartzen ditu marko horrek. Batez ere Nazio Batuetako funtzionarientzat dago pentsatuta, baina uste dut erraz eta aixe egokitu daitekela edozein gobernuetako beharretarako. Alde batetik lanbide zimendu batzuk daude, etika eta integritatea, ebaluazioaren arauak eta estandarrak ezagutzea, eta gero daude gaitasun teknikoak, konpleju xamarrak izan daitezkela, metodologia esate baterako, eta baita ere ze diseinu erabiltzen diren ebaluazio egiteko, baina baita ere kalitateko estandarrak ezagutzea, eta gero gaitasun kudaketa gaitasunak, beharrezkoak direnak, hainbat arlotan, proiektuak kudeatzeko, koordinazioa eta gainbegiratzea egiteko. Gero badaude pertsona arteko gaitasunak, basate baterako komunikazioa, negoziazioa eta ezagutzaren transmisioa. Eta azkenik, ikaskuntza kultura baten sustapena.
besteak beste nola erabil daitezken ebaluazioak eta nola integra daitezken ebaluazioen emaitzak eta baita ere programen eta politiken diseinuak. Begien biztan dago garrantzitsua dela beharrezko gaitasun horiek kalibratzea egin beharreko ebaluazioei begira. Begi biztan dago, zuen kasuan baduzue erantzunaren zati bat ze inklusio eta enplegu politikak ebaluatzen ibili baizaitezte. Horrek gaitasun batzuk eskatzen ditu eta ezagutza tekniko batzuk, baina beti ere zuek hartuko duzuen ebaluazio ereduren arabera egongo da. Barrutik ebaluatuko da, edo pilotajea eginez, beti ere sektor akademikoan dagoen aregile baten bitartez, edo ikerketa gune baten bitartez, edo aholkularitza baten bitartez. Baita ere erabiliteke kanpoko ebaluazioa, independentzia eta objektibotasuna mantentzeko, baina horrek ez du esan nahi beti kanpoko ebaluazioak egin behar direnik. Eredu bakoitzak, barnekoak eta kanpokoak, eta baita ere badaude ebaluazio mixto edo hibridoak. Denek dituzte beren abantailak eta beren desabantailak. Garrantzitsua da erabakitzea ze ebaluazioak diren egokiagoak. Barne ebaluazio egiteko, kanpokoa egiteko edo ebaluazio mistoa egiteko. Bueno, amaitzeko, ondo noa denboraz, 5 minutu, oso ondo. Gogo eta batzuk etorkizunari begira, espero dut gaur egungo eztabaida elikatzeko modukoak izango direla. Lehenik eta behin, aipatu instituzionalizazioa ez dela xede bat, bere kabuz baizik eta ebaluazio ekosistemiko eta jasangarri baten kultura sortzeko bitarteko bat. Garrantzitsua da azpimarratzea alientzek duten garrantziak sektore publikoaren artean, sektore akademikos, zibil eta pribatuaren artean. Uste dut kate begi funtsezkoa dela. Beste alde batetik, ebaluazioaren kultura zabaldu egin behar da sektore publikotik harago eta batez ere ejekutibotik harago. Aipatu behar da gainera, ez dagoela eredu bakarra instituzionalizazioa egiteko eta ezarritako soluzioak hemen Euskal Herrian egokitu egin behar direla tokiko testu ingurura eta errealitate instituzional eta politikora. Ez da ahaztu behar gainera tokiko politiken ebaluazioak oztopo zehatzak dituela aurrez aurre. Zuek seguru nago ezagutuko dituzuela zentzuk diren oztopo zehatz horiek tokiko mailan. Aipatzea ebaluazioa jardutearen kulturaren zutabe bat besterik ez dela eta askoz ere eraginkorragoa dela beste tresna batzu batekin kombinatzen den auditoretzak esate baterako, gastuen errebisioak egiten direnean adibidez, besteak beste. Aipatzea ere ebaluazioaren instituzionalizazioak ere eskatu egiten dula giza gaitasunak sendotzea gobernuaren barruan. Ez da ahaztu behar, ez dela kurpila berrasmatu beharrek. Ahalegin asko daude egin direnak tokiko mailan, nazio mailan eta baita Europa mailan. Eta funtsezkoa iruditzen zait dagoenaren gainea lan egitea eta kapitalizatzea dagoeneko eginda dagoena tokiko mailan eta nazio eta Europako ahalegina kontuan hartuta. Ez da ahaztu behar tokiko ekintza ez dela modu isolatuan egiten. Eta azkenik ebaluazioan erabilera bultzatu behar da eta ez ahaztu ebaluazioaren erabilera alderdi funtsezkoenetako bat dela. Eta horretarako emaitzak argitaratzea eta ezagutzaren kudeaketa egitea eta sintesia egitea funtsezkoa da. Jendeak sarbidea izan dezan eta identifikatu dezan zeintzuk diren dauden ebaluazio motak. Oso garrantzitsua da hori eta baita ere esan dudan bezala informazioa laburtzea 400 orriko txostenak erabilgarriak izan daitezen erabiltzaileentzat eta politikak egiten dituztenentzat. Eta azkenik, erabiltzailea kontuan hartu ebaluazioaren diseinuan pertinenteak izan daitezen denontzat. Bueno, honekin bukatzen dut, gehiago ezagutu nahi balin baduzue OCDEak egin duena arlo honetan,
Hementxe duzue QR kode bat eta horrek eramango zaituzte gure webgunera non informazio gehiago aurkitzeko moduan egongo zareten. Eta uste dut azken galdera bat dagoela, baina ez dizuet emaitza gisa erakutsiko. Gaizki ateratzen balin bada, ez duet zuek enteratzea nahi. Baina ebaluatzaile ona nahi zen aletik, bueno, nahi nuke jakitea ze irutu zaizuen nire aurkezpena. Bueno, bi erantzun iritsi dira. Bueno, bakarrik eredugarri izateko ez diogu feedback positiboari beldurrik izan behar. Positiboa izan bateteke denontzat eta lagundu diezaguke ebaluazioaren instituzionalizazioa egiten. Eskerrik asko. Carlos, Me quedo. quédese. Carlos, gelditu mesedez 5 minutu ditugu berandu hasi garelako, pixka baluzatu gara, eta behar badan horbaitek galderaren bat dauka, Carlos egin nahi dio galderaren bat, puntuazio emateaz gainera. Hau da, ponentzia markoz hitz egiten denean, hau izan da. Gai guztiak ukitu bai ditu, gaur landuko ditugun gaiak, beraz esparru egokia sortu du guk gero gogoeta egin dezagun. Norbait animatzen alda galderarik egiteko, aurkezpenari buruz, ez besterik, Bai, egia da, bai, pixkat ausarte ibili naiz. Bai, hau da, lotxatien momentua, Fernando Fantova. Animatzen da. Le pasamos el micrófono. Mikrofonoa pasatuko diogu. Sí, muchas gracias, Carlos. Eskerrik asko, Carlos, zorionak zure itzaliagatik, eta gaitasun handia duzulako, gaitasunei buruz hitz egiteko. Aukera bat eban nahi dizu, pixkat, galdera honi erantzuteko. Zuk aukeratu beharko bazenu. Hau da, kultura eraikitzearen artean, jendeak bere kanpoko ebaluazio independenteak hartzeko ordu. No sé si la respuesta es uno o el otro. Zakit erantzuna bata da bestea den. Hau da, barne ebaluazioa eta kanpo ebaluazioa. Creo que depende mucho del contexto. Nik uste dut testuinguru politikoaren araberakoa dela, ebaluatuko den politikaren mende baitako. Uste dut joera nagusia izango litzatekeela kanpoko ebaluazioa egitea. Ikusten baitut gobernuaren barruan mugak baitaute baliabidei dagokienez eta baita ere gaitasunei dagokienez. Eta ikuspegi publiko batetik kanpoko ebaluazioak onura gehiago ekarriko ditu. Modu inpartzial eta objektiboa egiten da. Hau da, interesik ez duen pertsona baten aldetik ebaluazio hori arrakastatsua izateko edo ez. Beraz, uste dut hori dela nire senak esaten didana, baina testuinguruaren araberakoa baita erantzuna. Ikusten duguna da, bai ala bai, OCDE-ko herrialde kideak azpi kontratatu egiten dituztela eta kanpora ateratzen dituztela beren ebaluazio gehienak, baina mailak ere badaude. Iruditzen zait funtsezkoa kudeaketa, hau da, ebaluazioaren administrazioa beti barnean ere egitea. Beraz, egon daiteke kanpoko ebaluatzaile bat, baina erreferentziazko terminoak idatzi egiten ditu gobernuak. Eta beraz, ebaluazioa barruan egiten da, beraz, batzorde bat egiten da, jarraipen bat egiteko, gobernuko kide direla. Hau da, beraz, uste dut gradu desberdinak daudela, maila desberdinak, baina gainbegiratzeak beti barnean egin behar da. Ezakit erantzun dizudan. Azken galderatxo bat dugu hemen. Kaixo egunon, Sara de la Rica, naiz Aizea Fundazioko kide. Galdera labur bat. Uste dut garrantzitsua dela aipatu dituzun urrats horiek guztiak kultura bat bultzatzeko, baina azken xedea izango litzateke, hau baliagarri izatea
aurre programa batzuk burutzen dienean, erabiliak izan daitezen. Hau da mundu mailako erronka nagusia. Ba alda herrialderik benetan ezartzen ari dienak aldaketak eta eraldaketak ebaluazioetatik abiatuta komplexua iruditzen zait. Kontutan hartuta ze denbora izaten dugun eskura, baina zer esan dezazkezu horri buruz, Carlos? Bueno, hau da milioiaren galdera. Bai, badaude ereduak. Eta gu aztertzen hasia gara OCDE-aren barruan, ebaluazioaren eta beste jarduera batzuen artean, adibidez aurrekontuen berrikustea, edo aurrekontuak garatzea jarduera helburuak kontan hartuta. Nik uste dut arlo hori behintzat nahiko kilikolo dagoela oraindik gure lan arloan. Baina badira herrialde batzuk lortu dutenak modu esplizituagoan egituratzea ariketa hau. Bereziki herbeeretan. Han eredu integral bat hartu dute ebaluazioaren alderdia kontuan hartzeko, baina baita ere zuzenean sartzen dira erabakia hartzeak eta plangintza erabakiak aurrekontuen arloan. Eta joan den astean, ponentzia bat izan genuen, hau Txileko aurrekontuen sailen aldetik, ebaluazio planak egiten ari dira, gastu publiko guztia aztertzeko, eta ebaluazio horiek prest izan nahi dituzte beti aurrekontuak diseinatzeko orduan. Ziurtatu ahal izateko programa guztien jarduera nola egiten den ikusteko ea handitu edo murriztu egiten diren aurrekontua. Baina egia da, erronka nagusi bat dagoela. Deituko nioke denbora haustura. Ebaluazioa luzea izaten da. Urteterdiko zikloak izaten dira. Eta aurrekontu zikloek informazioa berehala behar dute. Beraz, uste dut garrantzitsua dela instituzionalizazio mailan ikusgaitasun hori izate jakiteko zer ebalatuko den zerrunetan eta beharrei aurrea hartzeko modu antolatu batean. Informazio hori sartu ahal izateko, baina egia da ez dela gai erraza. Bueno, pues lo vamos. Ederki, hemen txutziko dugu, Carlos, benetan oso interesgarria izan da, gai asko ukitu dituzu, eta eskerrik asko, Carlos.